Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian, eszenatokia aldatu dugu, 11 platutik irten eta Iruñera arte etorri gara Joseba Siron alkatearekin hitz egitera. Arratsaldeon da mila esker udaleko ateak irekitzagatik. Zuei etortzeagatik. Urtebete pasatxoa, jada bigarrengoz, Iruñeko alkate izateari eutsi diozunetik, nola baloratzen duzu orain arteko legegintzaldia? Bueno, nik uste dut balorazioa oso ona izan behar dela eta gainera, zerbait objektiboa da. Orain dela urte terdi, hiria guztiz paralizatua zegoen, proiektuak mugitu gabe, UPN-en gobernua guztiz isolatua, eta hilabete hauetan martxan jarri izan dira, proiektu importanteenak, badago gobernu akordio bat, eta gainera, adibidez, aurrekontuak baditugu. Bitatik bi aurrekontu atera ditugu, inoiz izandako handienak Iruñan. Horixe aipatu behar nizun, urtarrilean 2025erako aurrekontuak onartu zenituztela behin betikoz, ia 288 milioi euroko aurrekontuak, inoiz baina gehiago. Zeintzuk dira aurrera eramaten ari zareten edo urte honetan aurrera eramango dituzuen proiektu esanguratsuak? Normalean proiektuak luzatzen dira urte batzutan zehar, eta nik aipatuko nuke adibidez, aurten, auzo planera dedikatu ditugu 30 milioi, eta horrek bermatzen du udal gobernuaren lana iritsiko dela hiriaren txoko guzietara. Hori oso importantea da. Horretaz aparte, neurri sozialak ere aipatu nahiko nituzke, etxe bizitza plana, orain dela urte bete onartu genuen, aurkeztu genuen otsailean, edo adibidez, hiri proiektuak, Sarasate pasealekua, aurten, mendik hilabete gutxi batzutara hasiko da egiten, eta baita ere Euskal Pilotaren interpretazio gunea, adibidez. Gai ezberdinak jorratuko ditugu elkarrizketa honetan zehar, euskararekin hasiko gara eta honen inguruan pare bat kontu aipatu nahi genituzke. Alde batetik, hezkuntzarekin lotuta, Iruñeko aurreskolen egoera, badaude 14 udal aurreskola egun, bakarra euskara hutsean dena, Izartegi aurreskola, zuk legegintzaldi honen hasieran aipatu zenuen, zeuen egiteko bat zela, 20 hurrengo urtetako plana ezartzea, eta legegintzaldi amaierarako euskaraz ikasi nahi zuen aurrorok aukera hori izatea. Nola doa horren plangintza? Badoa, batzutan badakizu negoziaketetan eta hori akordioen bitartez lortzen diren udal gobernuetan batzutan gauzak negoziatu behar dira. Aurten, zan dezakegu, eskaintza handituko dela eta gainera modu uniformeagoan zabalduko dela hiri guztitik. Horretarako, akordio horretara iritsia izateko noski baita ere, gauza batzuk negoziatu behar izan ditugu, eta horietako bat da adibidez eredu mistoen funtzionamendua. Ez da, gure eredua, nik 30 urtez lan egin izan dut ikastola batean, badakit zer den murgiltze eredua, baina genekien baita ere gauza hauetan akordioetara iritsi beharko genuela PSN-erekin. Hau da, investidura egunean, edo abenduaren 28an, dela urte piku genekien zerbait, eta hala da. Gure diferentzia handienak udal gobernuan PSN-erekin dira hizkuntza politikaren inguruan, eta adibidez eredu mistoen erabilera izan da, hori eman beharreko zerbait. Hori bai, gure helburuetan ez dugu etziko. Horrek esan nahi du legegintzaldi amaierarako euskara hutsean dagoen beste aurreskolarik ikusiko dugula Iruñan? Espero dut eta horretarako lan egingo dugu eta pedagogia ere egin beharko dugu dudarik gabe. Bestalde, martxoaren 11an, epaitegiek berretsi zuten Iruñeko udalak korrikalen gurtean, korrikari eman zioten diru laguntza, legezkoa zela, azaroan Punpalo elkarteak errekurtsoa jarri eta zuek horren ostean helegitea aurkeztuta. Euskararen aldeko garaipena dela, esan dezakegu erabaki hau? Ez dakit, edo euskararen garaipena edo normaltasun eta logikaren garaipena ote den. Ze planteatzen zutena ez du, ez hankarik, ez bururik, ez deus. Baina, haiek ere horrela ez dute etxitzen eta, esan aldizuet, orain dela momentu bateko
Zera, bozeramaileen batzordean aurkeztutako zerbait da urrengo osoko bilkurarako hemen Iruñan, bai PPek, bai UPNek aurkeztuko dituzte beste bi adierazpen, hain zuzen ere, korrikaren inguruan eta en fin, bada jazarpenak planteatzeko beste modu bat, eta honetan ere oso kontziente izan behar dugu zer dugun gure inguruan, eta kasu honetan UPN eta PPren eskutik udaletxe honetan euskarafobia da nabarmena. Eta nola erantzungo duzu orain aurkeztuko dituzten adierazpen hori? Ez esko handi bat egin, noski. Euskara alde batera utzita, etxe bizitzaren gaiari eutxiko diogu orain. Azaroan jakinarazi zuen Nafarroako gobernuak, hainbat udalerri eremu tentsionatu izendatuko zituela, hien artean Iruña bat izanik, prozesu hori martxan jarri zuten, nola baloratzen duzu erabaki hau, eta zer suposatuko du Iruña eremu tentsionatu izendatzeak praktikan? Bueno, zerbait importantea izango da, oraindik ez dakigu oso ongi nola gorpuztuko den akordio edo lege berri hori. Esan dezakeguna hori bai da Iruñan etxebizitzaren alorrean arazo handia dugula, zuzen ere iruindarrentzat eta batez ere jende gaztearentzat hau da arazorik nabarmenena, beste guztien aurretik. Ideia bat egiteko, jakin badakigu, oraingo Iruñeko familia, edozein familia batek dedikatu behar duela bere errentaren erdia, 50% ordaintzeko etxe bizitza. Eta jakin badakigu ere, adibidez, oraingo gazteen emanzipazio adina Iruñan 29,7 urtetan dagoela. Hori da, benetan, hori da desastre bat, hori da sarraski bat. Eta horren aurrean neurriak jarri behar ditugu, bai, ala bai. Guk martxan jarri ditugu neurri batzuk, orain dela urtebete, otsailean, 2022ko otsailean aurkeztu genuen etxe bizitza plana, nun planteatzen ditugun epe motzeko eta epe ertaineko neurriak, adibidez, 1.200 etxe bizitzen eraiketa, baita ere eredu propio eta berri batzuetan, adibidez, gazteentzako edo, en fin, etxetik emantzipatu nahi duten gazteentzako, adibidez, baita pertsona adineko jendearentzat ere, en fin, eredu ezberdinak, eta horretaz aparte, baita ere, epe ertainean, espero dugu Donapea auzo berriaren garapena martxan jarri ahal izatea, pausuak ematen ari dira. Baita ere, eta horrekin lotuta, egon daiteke alde zaharrean ezarri dugun pisu turistikoen moratoria. Azken finean horrek eragiten duena da baita ere alokairu eta erosketa prezioetan ere igotzea. Eta beraz, horiek dira neurri importanteak. Orain, Nafarroako gobernuak aurreratu duen lege hori ere bada zerbait importantea askotan gainera aldarrikatu duguna. Ez genuen inolako zalantzarik ere Iruña berez zonalde tensionatu bat zela, baina Nafar gobernuak hori eta gehiago ere esan duz bakarrik Iruña eta zentroa baizik eta Iruñerria guztia. Beraz, eta legeak zer esango duen zai, nik uste dut neurri oso importantea dela. Izan ere, suposatzen da ere mutentxonatu izendatzeak nolabait alokairuen prezioa mugatzeko aukera emango lukela, ze 2024an Iruñean, idealistako datua dia behintzat hauek, alokairuen prezioak 7,4 egin zutela gora, hainbat auzotan 15%era ere iritsi zen igoera. Nola egin daiteke aurre azken igoera honi eta gehien bat aipatuz bazuk esan berri duzuna gazteek emantzipatzeko izan ditzaketen arazoekin? Bueno, segurazki neurri bakar batetik ez genuke soluzioa lortuko. Nik uste dut neurri ezberdinetatik izan behar dela. Noski, etxe bizitza planean aurkezten dugu edo, adierazi genuen etxe bizitza gehiago eta noski babestuak eraikitzeko asmoa. Hemen azken finean, Iruña da urte luzetan zehar edo hamarkadetan zehar nahi dauzue eskuinak gobernatu izan duen hiria. Eta badakigu eskuinak etxe bizitzaren afera kontzibitzen duela negozio bat bezala eta ez giza eskubide bat bezala. Nik uste dut horretan dagoela arazo guztiaren erroa. Eta beraz,
poliki eta toki ezberdinetatik irtenbideak bilatu behar ditugu. Nik uste dut, garapen berriak, Donapean, Ermitagainan, Lezkairun, bertan ere bai, hori izan daitekela irtenbide bat. Adibidez, pisu turistikoen moratoria alde zaharrerako batez ere, hasiera batean behintzat, ikusiko dugu gero zabalgunetan eta gainerako auzoetan nola egiten dugun, baina alde zaharrari dagokionez hori zen beste elementu klabe bat, ez? Eta gero baita ere, orain Iruñan eta batez ere erdialdean utzik dauden pisuak asko dira, eta nolabait inzentibatu edo bultzatu behar dugu etxe bizitza horiek merkatura ateratzeko. Logikoa ez dena da izatea hiri berean pertsonarik gabeko pisuak eta pisurik gabeko pertsonak. Eta utzik dauden etxe bizitza horiek merkatura ateratzeko zen neurri hartu daitez? Bueno, adibidez bat orain buruatzen zaida, zen normalean impostuak jartzen dira edo, en fin, badakit orain udalerri batzuetan impostuak jarri behar zaizkiela, horrelako egoeran dauden pisuei, eta hori izan daiteke neurri bat. Segurazki komplementatu osatu beharko genuke beste neurri batzuekin. Adibidez, ez dakit, igual instituzioetatik intermediazio lanak egin ditzakegu, bermak egin, beldurrak eta hori ez, erresistentziak arintzeko. Etxe bizitzaren gai alde batera utziko dugu, memoria historikoari utziko dugu, inguruan pare bat gai. Alde batetik, Nafarroako gobernua 2024tik abian daukan motibazioko politikoko biktimen aitortzaren prozesua eskuin muturreko edo indar polizialen biktima izan direnen aitortze prozesu hori. Zure iritzia jakin nahi nuko nengoan, zer deriotzuzun ekimen honi, egiturari, gauzatzen ari den moduari dagokionez? Bueno, guk pentsatzen duguna da biktima guztien aitortza zerbait helburu estrategiko bat izan behar dela agintaldi honetan bertan, ez? Eta orduan zentzu horretan, orain dela gutxi, adibidez, nolabaiteko kale aitortza egin zaio Angel Berruetari, poliziaren biktima bat Donibane auzoan. Eta, familiak 2004tik itxaron behar izan du aitortza hori ikusteko. Baita ere, espero duguna urrengo biktimaren aitortza publikoa izango dela Jose Luis Cano. Jose Luis Cano, 1997an, amnistiaren aldeko aste batean poliziak eraildako gazte bat. Eta baita ere inolako aitortzari gabe egonda orain arte. Beraz, hoiekin eta jarraituko edo inkorporatuko diren beste izen batzuekin, biktimak deklaratzen diren enean jarraituko dugu helburu horrekin, repikatu nahi dut, agintaldi honetan nahiko genuke bukatu biktima guztien aitortza. Aurre ikusten duzu agintaldi honetan posible izan litekeela biktima guztien aitortza iristea? Espero dut baietz, benetan maion. 2 urte eta piku dugun ikuste dut baietz. Margina dago oraindik. Bestalde, ezin aipatu gabe utzi erorien monumentuaren kontua. Azken garai honetan, zer esan ugari sortu duelako azaroaren 20an jakitera eman zen eraikinari beste resignifikazio bat emango zitzaiola eta Marabias Lamberto Memoria Zentro izendatzeko erabaki hori eman zen ezagutzera. Talde memorialistek erabaki hori haiei kontsultatu gabe hartu zala salatu zuten orduan. Erabakia oraindik egoki hartu zen, akatsen bat izan da prozesuan, ezakit balorazioa. Bale, lehenago utziazu esaten gauzatxo bat. Erorien monumentua bertan eta ukitu gabe egonda ez dakiten 80 urtetan. Eta horren inguruan zerbait egin duen alkatetza bakarra hause izan da, nire taldeak eragindakoa. Plazari izen aldatu genion, Mola eta Sanjurjo militar fascistak atera genituen hortik, lehenengo pausu hori eman genuen aurreko legealdian. Eta guk adierazi genuen hori ez, ibilera luze bat nun pausuak ematen jarraituko genuela. Eta momentu hori noski iritsi da. Zein da arazoa? Bueno, ni alkate bezala, enaiz inolaz ere guzti zahalduna aspektu bakar batean ere, erorien monumentuan zerbait egin ahal izateko behar dudan lehenengo gauza da aurrekontu bat.
Aurrekontua lortzeko behar dut hemen udalel barruan gehiengo bat. Eta gehiengo hori lortzeko behar dut bai, ala bai, PSN-eren babesa. Bestela, nik 8 zinegotzi ditut, 27-tik, nahiko genuke 14 izatea, gehiengo absolutua izateko, baina ez dugu. Da beraz, horren babesa behar genuen. Bat, aurrekontua lortzea. Ja behin aurrekontua lortuta, errepikatu nahi dut PSN-eren adostasunarekin, eliminatu behar dugu momentu honetan erorien monumentuak duen babes legala. Babestua dago, ezin da ukitu, ezin da deus egin. Eta babesa hori kentzeko behar da legebiltzarraren adostasuna, gehiengoa. Eta berriro ere PSN horretan beharrezkoa da. Eta ja bi pausu horiek ematen direnean, orduan, sartuko litzateke orduan bai, udalaren papera, batez ere, ideien lehiaketa bat konbokatzeko. Beraz, genituen aukerak, gauzak horrela, genituen aukera bakarrak ziren. Edo, utzi zegoen bezala, hau da, UPN-ek nahi zuena, eta hori da guk nahi ez genuena, edo bestela egin duguna. Egin. Hau da, adostasun batetara iritsi. Nik beste gauza batez egin nahiko nuke hori, bai, dudari gabe, baina errepikatu egiten dut, bazen edo egin duguna edo bestela ezarrez, ez zegoen beste posibilitaterik. Eta nik espero dudana, da oraindik gelditzen den bidean, ahalik eta jende gehien konbentzitzea eta inkorporatzea prozesu honetara, benetan iruditzen zaidalako ongi bukatu dezakegula espazio hori. Beraz, orain momentu honetan aurre ikustenen aukera bakarra memoria zentronen aukera da, edo oraindik badago aukera, eraisketaren aukera posible da? Bueno, eraisketa partzialak hoize ja planteatuak daude. Eta batez ere nik uste dut, hemen bermatu behar dena eta hori da importanteena, niretzat, da, orain arte, fascismoaren aldeko monumentua izan dena, justu kontrakoa bilakatzea. Imagina dezagun zer gertatzen ari den momentu honetan munduan. Eta fascismoa nolatoki guztietan berriro belarriak ateratzen ari den. Eta testu inguru horretan, kontestu horretan, Iruña kontrako norabidean doa. Hain zuzen ere, fascismoa salatzeko. Beraz, errepikatzen dut, fascismoaren aldeko monumento bat, fascismoa salatzeko monumento bat bilakatzen badugu, nik benetan pensatzen dut oso ongi goazela. Eta gero, horren barruan edo horra iristeko ze elementuak bota, ze elementuak gehitu, edo zer estali, zer ez estali, hori nik, guri politikoi tokatzen zaigu baliabideak jartzea, eta gero, imaginazioa ja arkitektoek eta artisteek eta taldeek jarri beharko dute. Aberri egunaren atarian ere bagaude, EH Bilduk Iruñean ospatuko du datorren apirilaren 20an. Zer da zuretzat aberri eguna? Hombre, aberri eguna, abertzaleentzat bada gure eguna. Nun, benetan, gure aberria zein den aldarrikatzen dugun, eta kasu honetan Euskal Errepublika aldarrikatzeko momentua da. Hombre, historialaria naiz, aberri eguna 1922an egintzen lehenengo aldiz, Iruñan, barkatu, Euskal Herrian, baina ja 1977an Iruñan egintzen aberri eguna hartan, urruneko aberri eguna hartan, 300 pertsona atxilatu zituzten hemen Iruñan. Eta geroztik, hori ez, guretzat zerbait uka ezina da. Aurtengo aberri egunean, hemen Iruñan berriro aldarrikatzen dugu, estadu bat garela eta Euskal Errepublika dela gure benetako helburua. Aurretik, apirilaren 11an, ekitaldi bateratu bat antolatu du Euskal Herria Baterak Donostian. Zer derituzu alderdi eta agian sentipenetan ñabardura dituzten herritarrak batzen dituen ekitaldi bat izateai? Hombre, batzen duen enean, ongi iruditzen zait, batez ere, Euskal eta abertzaleak garen guztion batasuna beti izango litzateke zerbait ona. Pentsatzen dut diferentzia handiak ditugula gure artean, proiektu politiko oso ezberdinekin, baina, elkarrizketa eta adostasuna da beti aldarrikatuko dugun zerbait. Bestalde, hilabete batzu falta dira oraindik, baina urtengo San Ferminak ere
hortxe ditugu, antolakuntzan jada buru belarri egongo zarete dagoeneko, zer kontatu dezagukezu aurtengo jaiez, badago berrikuntzaren bat aipa dezakezuna? Bueno, Sanferminak Iruñan badira urte osoan zehar prestatzen den zerbait. Benetan esate dizut, ez da literatura, uztailaren 15ean egiten denean balorazioa, badakit Maider Beloki, zinegotzia eta bere talde hasten direla, ondorioak idazten eta zuzendu beharreko gauzak apuntatzen, beti dago aldatzeko zerbait. Eta poliki diozun bezala makina martxan jartzen hasiko da. Adibidez, aste honetan ja aterako dira aurtengo Sanferminak iragartzeko egongo den kartelaren inguruko lehiaketa martxan jartzeko lehenengo pausuak. Eta hortik aurrera ja, horrekin hasten garaia makina beroketa. Aurten, pues adibidez, nik espero dudana, eta badakit maitzen ari dela guneen diseinua, eta inoiz baino gune diseinu inklusiboena martxan jarriko dugula espero dut. Eskaera oso handia da, beti izaten da oso handia Iruñan, gero eta handiagoa da beti, baina, pentsatzen dut horrek ere islatzen duela noraino Iruña hiri anitza den. Eta beraz, guneen inguruan, hori ez, pensatzen dut inoiz baino inklusiboagoak izango direla. Musika programazioa ere, hori ez da nik zuzenean daramadan zerbait, Maider Beloki horretan oso aditua da eta oso trebea, baina badakit baita ere bilatzen ari direla musika talde ezberdinak, gazteentzat eta gazteak ez direnentzat eta bertako musikariak eta kanpoko musikariak, zerbait baita ere anitza egiteko, zerbait baldin badu ona Sanfermin jaialdia da, jende guztiarentzako zerbait badagoela beti. Eta orduan nahi dugu hori, iritsi frente eta adin eta pertsona klase guztietara. Eta horretaz aparte, baita ere, adibidez, zerbait aipatzeagatik, iaz egin genuen lehenengo esperientzia eta aurten jarraituko dugu, aniztasun horren baitan, adibidez, zarataren aurrean sentikortasun handiko pertsonentzako zerbait ere inkorporatuko dugu. Iaz, Kondestable Jauregian egin genituen bat gauza, eta aurten espero dugu hori ere zabaltzea. Urtero, Sanferminetan eta tamalez jai herriko guztietan sexu erasoen berri izaten dugu. Lehengo urtean, 20 sexu erasotik gora jakinarazi ziren Sanferminetan, zein neurri jarriko dituzue abian, jaiak emakumeontzat seguruak izan daitezen eta haietaz disfrutatzeko aukera izan dezagun. Alderantzizko bidetik erantzuten, aipatu dituzu 19 sexu eraso horiek, 19 horietatik 18 Sanferminak amaitu baino lehen bukatu ziren atxiloketekin. Eta horrek adierazten duena, eta hori ere esan nahi dut, bada Iruñan gauza horiek ez direla normalean erasotzaileentzat ongi amaitzen. Eta zentzu horretan Sanferminak jai seguruak direla. Pentsatzen dugu ez dela Sanferminen arazo bat, izan daiteke jai ereduaren arazo bat eta inkluso gizartearen arazo bat, eta zentzu horretan iruditzen zait benetako aldaketak eta benetako burruka lantzen dela familian eta eskolan eta horrelako inguruetan. Bitartean, jarraituko dugu burruka horretan, guretzat da zerbait estrategikoa eta aurten ere espero dut ahalegin berezia egingo dugula horren inguruan. Sanferminekin amaitzeko, zezenketen kontu ere badago, iritzi ezberdin ugari daude honen inguruan, ñabardura ugarirekin. Nola irudikatzen duzuzuk Sanferminen etorkizuna? Zezenik gabeko Sanferminak posible izango dira momenturen batean? Begira, normalean hau galdetzen didatenean, eta askotan galdetzen didate, bi erantzun edo erantzun bikoitza ematen dut, ez? Lehenengo eta behin, esaten dut, askotan, gainera, ez dudala nik oso logikoa ikusten, 21. mendean, jendearen aizia animalien sufrimenduaren gainean egitea. Normalean, hau, esaten dudanean, sektore taurinoek kritikatu egiten haute.
Eta gero bigarren zati bat, ere, esaten dut, momentu honetan ezin ditudela Sanferminak imaginatu, eta uste dut ezin ditugula Sanferminak imaginatu zezenik gabe. Entzierro hori gabe, zezenketari gabe, behar bada, eta momentu horretan da, hori, ez, ja antitaurinoek kritikatzen daute. Baina pentsatzen dut bi gauzak direla osagarriak eta gainera egiazkoak. Orain, Sanferminetatik zezenak kentzeko aldatu beharko genituzke Sanfermina goitik bera. Eta behar bada egin beharreko zerbait, Hala, eztabaida hori uste dut kalean eta gizartean egon behar dela, oraindik ez dago, badago eztabaida bat zezenen inguruan, baina ez dago eztabaida bat Sanferminen inguruan zezenekin edo zezenik gabe. Eta hori bada baita ere egin beharreko zerbait. Agian, aipatu duzu lehenengo pauso litzatekela zezenketa kentzea entzierrotako zezenen parte hartzea, baino hori irudikatu dezakezu lehenago agian? Ez dakit nik hori esan dugan. Ez hori esan, baina esan nahi dut ezberdintasuna egin duzu kontu horien artean. Bai. Bueno, azkenik, etorkizunari begira ere, aliantza politikoen kontua aipatu nahiko nuke, ez dakit hirugarren legegintzaldi balizko bat egongo balitz, ikusten ote duzun aukera balizko gobernu horretan koalizioa alderdi gehiago gehi. Bale, hombre, nik urrengo legealdi batean adibidez imaginatzen dudana da Euskal Herria Bildu 14 zinegotzirekin. Horrela, gehiengo absolutua izango genuke, eta bueno, atera ahalko genuke gure programa. Baina, orain arte behintzat, hauteskundeetan, herriak, gizarteak, helarazi digun radiografia ez da hori izan, baizik eta Iruña askoz ere anitzagoa dela. Momentu honetan, 5 indar politiko osatua dago udalbatza, eta beraz, ez dut uste hori aldatuko denik. Horrela baldin bada, hombre, Vox, zorionez, ez dago islatu, ez dago representatua hemen Iruñeko udalean, PP eta UPN bai, baina 3 indar horiek segurazki edozein negoziazio batetik kendu beharko genituzke. Eta orduan, bueno, pues aurten kontigo zurekinekin eta geroa bairekin osatu dugun udal gobernua oso eraginkorra, oso efikaza dela iruditzen zait, lan egiten ari gara oso gustora, pentsatzen dut lan oso ona egiten ari direla nire indar politikoko zinegotziek baita bestek ere, eta gero segurazki berriro ere adostasunetara iritsi beharko dugu PSN-erekin. Gauza batzuetan erreza izaten ari da, adibidez afera sozialetan nahiko erreza izaten ari da, edo hirigintzako aferetan hizkuntza politikan adibidez gehiago kostatzen ari zaigu. Eta horretan jarraitu beharko dugu lan egiten, eta jarraitu beharko dugu baita ere pedagogia egiten. Nik urrengo legealdia espero dut antzekoa, zentzu horretan. Udaletxe honetan sartzen hasi nintzenean, bisitak egiten ezagutu nuen Euskal Herria Bildu 3 zinegotzirekin, gero urrengo legealdian 5ekin, gero 7 eta honetan 8. Bueno, pentsatzen dut oraindik ere hasi dezakegula, UPN-ren gandik oso gertu gaude, 3.000 botu besterik ez, eta zinegotzi bakarra. Beraz, lehen indarra izatetik ez gara horren urrun. Baina, gobernuan EH Bildu eta PSN batera ikusteko aukera bai? Gobernu barruan bai, gobernu PSN. barruan. Bueno, hombre, behar bada gauza batzuetan gauzak simplifikatuko ziren, baina momentu honetan, hori da haiek erantzun behar duten zerbait, haiek beraiek esan dute behin baino gehiagotan gainera, ez momentu hori ez dela iritsi. Prest daudenean negoziatzen hasiko gara. Elkarrizketa jarraitu genezake, baina gaurko hemen utziko dugu. Joseba Siron, 1000 esker Amaikarekin hizketan egotegatik. Pues 1000 esker zuei eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko.